gu maigaden egokitu ditugu sarbide frogak egoera berri honetara. Azkenean, guretzako importantiena da, sarbide frogan bitartez ikustea ikasleen gaitasun transversalak edo soft skills deitzen dianak, eta sarbide frogak bi atal ditu. Lehenengoa da, elkarrizketa sakon bat, normalean irakasleok egiten ditugu, eta elkarrizketa oso irekia da. Azkenean jartzen ditugu ikasleak egoera ezberdinen aurrean, eta jakin nahi ditugu bere espektatibak, edo bere, ze kriterioak bizitzen dute, edo zer da importantia beraientzat, beraien lidergo mota, edo autonomia maila, lantaldean aritzeko gaitasuna, horrelako gaitasun transversal ezberdinak, eta elkarrizketa bukatzen degunean, bidaltzen diegu online galdetegi bat, bizkat bere motivazioak ezagutzeko. Gure graduan, Humanitate Digital Globalak graduan, sortu dugu kontzeptu berri bat, unibertsitatea izena duena, eta bertan ulertzen dugu hiri osoa dela kampusa, hiri osoa dela ikasgela. Horregatik, gure onarpen probek unibertsitatest izena dute. Alde batetik, unibertsitatea bizitzeko aukera ematen dutelako, eta beste alde batetik, onarpen proba gisa balio dutelako. Nola ekarri dugun unibertsitatea digitalera, onlinera, erronka handia izan da, baina egia esan tresna digitalei esker, adibidez Google Maps edo Google Street View bitartez, lortu dugu. Ikaslea gonbidatu ditugu Bilboko San Francisco kalea aztertzera eta Street Viewaren bitartez fijatu daitezen bertan dauden pertsonengan, zein koloretakoak diren, zein jatorrikoak, ero zein hizkuntza agertzen diren negozioetan ero eskaparateetan. Eta horren bitartez ikasleek bizi izan dute unibertsitate kontzeptu hori. Eta egia esan, esperientzia oso positiboa izan da bai eurentzat, bai guretzat.